Pantalla bat daukagu hemen aurrean, eta hor zenbakia eta ze gai, zenbaki horri gai, zein gai dagokion agertuko gara. Lehenengo zenbakia, bakea eta bizikidetza da. Gaia, eta nori egokitu zaio, Mikel. Bizkargiko gudan, Gernikako bombardaketan, Soilubeko gudan, Matxitxakoko itsas gudan, afusilamentuak, Alejandro Mayona Mundakako alkatea barne. Bai, gu gaur hemen gauden arrazoiagatik eman zuten bizia. Aberria maitatzeagatik. 40 urte luzez zigortuak, zapalduak, erreprimituak eta ahaztuak izan gara. Ama azkeneko zagurtu zuten gudarien legez, zintxotasunez eutzi diogu bakearen aldeko aldarriari. Edozein gerra, diktadura, terrorismo, indarkeria eta eskubideen urraketen aurka gaudelako. Guri gazteoi, guri dagokigu bidegabekeria hauetatik eratorritako biktima guztien alde, egia azaleratzea. Justiziak bere lana egin dezan, eta aldugun neurrian erreparazioaren alde ekitea. Parkatzen jakinarren, eskarelako inoiz ahaztuko. Herri honetan, inorrez dagoelako soberan, guztiok osatzen dugulako, tokia guztiontzat daukagulako, eta batez ere, elkarrekin bizi behar dugulako. Naiz eta norbere ideiak eduki, gainontzeko entzun eta beren lekuan jartzen ikastea, ezinbesteko pausua delako, behin betiko bakea lortzeko bidean. Eskerrik asko.